Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaur Sartagudara goaz. Sartaguda, Nafarroa garaiko hegoaldeko udalerri bat da. Erriberan kokaturik dagoena. Alargunen herria bezala ere ezaguna da. Murgildu gurekin Nafarroaiko bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroairen furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, bazen! Kaixo, Niko. Kaixo, Miren. Egunon. Zer moduz? Ondo. Ongi? Hementxe. Bai? Hementxe non? Ibaian Likastolan. Ibaian Likastolan, zergatik gaude hemen, zergatik zaudete zuek hemen? Ni guraso moduan, alaba hemen deko dalako ikasten. Eta ni Ibaialde ikastolako, Lodosa Ibaialde ikastolako zuzendaria nahi. Zuzendaria. Hori da. A ber, konta dazue pixkat ikastola honen historia ze jakin izan dut, lehen hemen gaude Lodosan, Sartaguda dago ondoan, Hori da. eta garaian zeuden bi ikastola. Bai, Gaur bat dago soilik, ez da? Bai. Erdian edo, erdibidean. bai, batuta. Edo, bai, beitu, nik konteko dut, sortzen danetik 2001ko momentura arteño, ez? Ikastola sortu zen, Sartagudan baegoan mugimendu sozial bat, hor jente bat baegoan interesauta euskeran da gauze horren inguruan, eta konturatuten dire, o enteretan dire, zelandi gazteluko ikastola desagertzera doan. Bai. Orduan, hor lortuten deurie, olako elkarrizketa batzutan, taldean bitartez eta berba egiten, lortuten deurie Dikastilloko ikastolakoak, sesino edo olako dana emoten deurie. Bai papelak, bai dirua, eta euredekien material guztia. Orduan, Sartagudatik, badau jente batek guzti hori hartzen dauena, olako errelebo bat hartzen dau, ez deuri aldatzen ez izena ez ezebez, gaztelu ikastola moduan jarraitzen dau. Eta zer egiten dut honekin? Honekin sortzen deuri ikastola Sartagudan. Orduan, hor badauz guraso batzuk, hor badauz elkarrizketa batzuk, eta azkenean lortzen deuri ikastola aurrera ateratzea 5 umerekin, andereño batekin, Maripaz Iturbe sana, oindala gitxil sana, eta presidente bategaz, Luis Miguel Martínez egaz. Eta gero, junta iten deurie 5 ume hoien gurasoak. 5 ikasle. 5 ikaslegaz, Ze bai. gutxi, baina ze indar. Bai, gogoakaz eta indar horregaz. Orduan, hor lortzen deuri ikastola sortzea, Nafarroako ikastolen elkarteak laguntza emoten deu, eta hor badau euren apoioa eta holan. Eta hor azten dire ja martxan ipinten. Ikastolako jenteak lan asko inzauen urtero, bai ume barriek, Sartagudan jaioten ziren ume guzti galdetan dotxien, orduen, lortu zeuren apurka olako konstantzia bat, umez kopuru batekin, ez? Eta bai lortu zeurien eukitea 28 ume momentu baten ikastolan. De hecho, lehenengo generazioetako bat, Lara, badau Sartagudakoa bere alaba be hemendeko, eta Lara zan 5 ume horietako bat, orduan. Ze polita. Bai, 5 urte edo 6 urte geroago sortzen da Lodosakoa, hasiera baten paraleloan egiten daurie bizitza. Naiz eta asko elkarlanean egin, oso gertuko herria direlako, lortzen deurie paraleloki bizitzak aurrera emotea. Noiz batu ziren? Noiz gertatu zen fusio hori? Hor lortzen da 2001ko Nafarro oinezean, da olako kulminazio bat bi proiektuna. Garaiak eta ikusten da igual biak batuta torkizun hobea egoala, Nafarro oinez bat egiten da, eta hemen dekogu proiektu horren emaitza. Historia Sartagudako estan partetik, ez? Gero, karo, Lodosako jenteak eukingo dau bere parte hori. Orduan ikastola honek bizi izan zuen Nafarro oinez bat? Bizi dau beste bat gero. Hori da. 2000 eta
15-16ko ikasturte horretan, urrengo Nafarroineza ospatu zuen ikastolak, baina berak bakarrik ospatu beharrean, ospatu zuen Bianako Erentzun ikastolarekin batera. Oso ikastola txikiak ziren biak, orduan Nafarroinez bezalako jai potolo bat antolatzeko familia asko behar dira eta jende asko behar da. Orduan indarrak batze alde horretatik. Zu bizi izan zenun inoiz hemen Nafarroinez? Bai, justo niri tokatu zitzaidan klabe lanera heldu irailean eta prestaketa lanetan hastea urrengo urteko 2016ko Nafarroineza ospatzeko. Zenbat ikasle daude ikastolan? Ikastola honek badauzka gora ebera handiak eta gero jaiotza tasak hemen ez dira kristonak eta badakigu gizartean ere geroz eta bajuagoak direla. Orduan, oraintxe bertan, oso ikasle gutxi daude. Pixkat urtearen araberako zeo zer da. Nik uste dut gero datozenak gero gehiago datoz. Orduan nik imaginetan dut gero datozen ikasle horrek helduten direnean edade horretara, igual amatasun edo aitatasun edade horretara, igual hori, gora bera horrek, ez? Boom batzuk, depende... Demografia. Hori da. Nik askotan komentatzen dut, ez? Igual egoera pizkat kolokan dagoenean eta esaten dugunan, ostras aurten, ez? Ikasle gutxiago ditugu, edo asko ikusten da oraingo gazte mugimenduetan, nola datozen gazte mugimenduak, ez? Herri ezberdinetan ikastola honek ez ditu hartzen bakarrik Sartaguda eta Lodosako ikasleak. Ikastola honek hartzen ditu inguruko eremuko herri ezberdinetako haurrak. Azagratik hasita, Azagra, Lodosa, Sartaguda, Andosilla, San Adrian, Mendabia, hartzen du inguru guztia, ez? Emoten dau euskera hori desagertu zana Ribera partetik o emoten zegoena zala kanpotik gentozenana, oin bada bertakoa bai, orduan hori badau eta gizarteak berak onartu dau. Ni umetan entorrenean gu forasteroa ginen. Eta bai emoten zeuen kanpotik etorren zeuzer zala, o guk hartu nahi gendun zeuzer zala. Eta oin bada onartzen da bertakoa dela. Parte handi batean gitxienez. Eta nik uste dut, enekok kontatzen du bere aldetik, kanpotik zetorrelako, baina ni hemengoa naiz, ez Lodosakoa, baina Riberakoa naiz, eta gu ez ginen kanpokoak, baina pizka bat ginen. Ikastolakoak, nik ikasi nuen Tuterako argia ikastolan, Fonteiaseko argia ikastolan, eta herrikoak ginen, Tuterako bertakoak, Alde Zaharrekoak, eta kanpokoak ginen askotan. Horregaitik dinonik, emoten zegoela zala zeuzer kanpotik etorrena, eta oin normaltasun hori hasi da bere efektua egiten. Falta zaio, oraindik, falta zaigu, bide luzea, falta zaigu. Baina, egia da, beste egoera batetan. Hori da, baina, arazoa gizartearena da, ez? Azkenean gizarte globalizatu honetan, gizarteak berak baditu bere arazoak, nortasunak mantentzeko, eta holako nortasun minoritarioak askoz borroka gogorragoa deke, eta gero gainera inguru honetan non borroka askoz gogorragoa da, ez? Eta orduan, apurbet gizarteagaz batera, sufritzen dugu eragin hori, eta gainera guk gehiago. Baina, hortxe, jarraitu behar da. Mira, bat zumeak. Abaitu dugula, txirina jo du. Eskerrik asko. Zuei. Eneko Galdakaokoa da. Miren, aldiz, Tuteratik heldu zaigu. Nolabait, erdigune bat aurkitu dute, Ibaialde ikastolan. Bata guraso bertzea zuzendari, baina euskarak batu zituen, eta belaunaldi berriei ari dira oparitzen dutena. Orain kotxea hartuko dugu eta Sartaguda aruntzuaren gara. Kaixo. Zer moduz? Ondo, zu? Ongi, non gustora temperatura? Udan etorri eta hitz egingo dugu. Udan kriston beroa, ez? Baina ondo eramaten da. Klaro, non gaude hemen? Hemen gauden eguteko batzuetan. Hemen tomatearen kultibora dedikatzen gara, urte osoan zehar. Otsailean landatzen dugu. Maiatzaldera hasten gara hartzen, eta azaro aldera amaitzen dugu. Luzea da, Baina. Baina, tomateak kontsumitzen da. Bai, asko. Zuzara zalea? Nik bai. Izan behar, eta?
Eta konta jazu, pixka, nola egiten da hori, nola ekoizten da? Ba, hau, kultibo hidroponiko bat da. Hemen ez dugu lurra esertarako erabiltzen. Lurrik ez. Hau bai, saku hauek fibra de koko edo zin beste gauza daude. Eta hemen egiten dena da, uraren bitartez, Bai? ematen diogu landareari behar duena. Bale, dago kalkulatua. Bai. Bale. Urte hasieran egiten dugu uraren analisis bat, Ba. ikusten dugu nola etortzen den ura, eta ur horren arabera sartzen diogu gauza batzuk edo beste batzuk. Supermodernoa da. Nekazaritza 2.0. Bai, ez da? Bai. Zu aspaldi zaude nekazaritzan? Nik, pues, igual 14 urte gutxi gora bera. Baina, bueno, txikitatik ere asko torri naiz, bai, ikasle hona izan naizelako, eta udan eta asko torri naiz, bai. Eta denetarik ekoizten duzu, Nik hemen tomatea. Tomatea? Bai, baina herrian zehar egiten dira barazki asko, fruta asko, oso onak, zainzuriak, orain da, katxofa, kardo, borraia, gauza guztia. Nafarroko honena. Bai, zartagu dago. Zalantzari gabe. Hemen tomatea, koko fibrarekin da supertropikala, nondik atera duzu ideia hori? Honek abantai asko ditu. Lehenengo, kokoaz da nekatzen, lehenengoa. Bigarrena, hemen ikusten duzu, dena garbia dagoela. Bai, egia da. Plastikoarekin, dena hola. Ez dugu traktorerik erabiltzen, kilo asko gehiago ateratzen dituzu hemen, kalitate asko handiagoa, frutu asko eta hori ematen dizu aukera luzatzeko. Eta tomate hauek, non salduko dituzue? Soilik Nafarroan edo Nafarrotik kanpo baita ere? Nafarroan soilik ezin da saldu. Ezin da, A ber, orain gauzak oso zailak dira, saltzeko. Hemen esaten den bezala, produzitzea eta zailena da saltzea. Guk, nire kasuan, funtzionatzen dugu, daukagu erosle bakarra. Guk hartzen dugu, bi egunero hartzen dugu tomatea, etortzen da kamioiarekin eta eramaten du Ribafora dara. Tutera ondora. Beran handauka almazen bat, eta hor selekzionatzen dute, kolokatzen dute, eta sartzen dute batez ere kadena askotara, eta gero Barcelona, Madrid, Sevilla, Málaga, bai. Ados, ez nekien. Esportatzen du zerbait, bai. Baina bai hemen jaten direla asko barazkiak. Betidanik egon da barazki lehendaketa, bai. Eta hori, kultura dagote, jazta. Nola zertzen duzu Nafarroako barazkia hain ona izatea? Mimoekin niko ezten derako? Bai, mimoekin eta gero, Nafarroan barazkiak batez ere non daude, Erriberaldean, Lizarratik beruntz. Zartagudako zona hau, badukagu Ebro ibaia. Regadio guztia, pentsa dela, Ebro ibaiak utzitako sedimentuez egindako urteekin zehar, egindako regadio bat, eta orduan hori kalidade puntu bat ematen dio. Gero, Zartaguda oso herri txikia da. Hemen baratxarik handiena hektaria bat edo... Ez dira makro... Hori da. Da minifundioz edo... Bai. Eta orduan, Zartagudako jendea ze egin behar duzu latifundio handiekin aurka egiteko. Kalitatea ateratzea. Orduan, betidanik egon da hori, gauzak ondo egitea, bai frutarekin, bai berdurarekin, guztiarekin. Barazkiak aipatu ditugu, baina baita ere fruta. Eta esan berri didate, hemen abuztuan ospatzen dela melokotoiaren azoka. Hau zer da? Hemen betidanik egon da melokotoi asko. Orain pizka bat jaitsi da azken urteetan, presioaren gatik batez ere, eta asko jaitsi diren. Baina, orain hasi dira saiatzen, marka bat ateratzen, melokotoiari publizitatea emateko, lehenengo melokotoia oso ona da. Nik ez dizut esango, nik hemen guala izelako ez dizut esango. Baina ez, fruta ona ateratzen da, oso ona. Eta orduan, abuztuan egiten da feria bat, dela feria del melokoton, eta ateratzen dira nekazariek, hartzen dute kutsak, eta jartzen dituzten melokotoiak eta sartzen dute nekazariek zuzenean. Ez da pasatzen beste eskutik. Eta jende etortzen da Nafarrotik
Nafarroko zera Gipuzkoatik eta beste zendanetik esan digute. Bai. Hori etortzen dira, arrakasta du. Gipuzkoar asko etortzen dira zeintzuriak erostera, Bilbotar asko, gaur goizan egon naiz Madrilgo batekin, jendeari gustatzen zaio kalitatea eta azkenean etortzen dira bere bila. Eta galetuko dizut, zein da zure ezakit barazki gustukoena, baldin baduzu? Zaila da? Igual alkachofa edo, bai, edo el cardo edo... Cardo esan da. Bai. Eta nola kozinatzen duz, nola kozinatzen da? Hori galetu nire amari. Kontuz, eske? Hori galetu amari, ni ez aiz oso sukaldari trebea. Bai jaten duzu gustora. Bai. Horrein ez da sasoia, jateko, kardoa? Bai, orain, neguko barazkiak, orain ditaude, bai, alkachofa, bai, zainzuria hasi da orain, borraia dago ja urte osoan zehar, letxuga ere badago hemen urte osoan zehar, pizka guzti denetarik. Ni badok estongo tomaterako. Bai, etorri maiatxan eta nago izutuen. Etoriko eta tomatea, jango dugu. Bai, hori ez da problema. Eskerrik asko Josu. Ez horregatiko. Ez dintzen Lodosa eta Sartagudara iban barazkiak aipatu gabe. Eta ez da estereotipoa. Kalitatea handiko produktuak dira. Entzun duzu ez kariñorekin hitz egiten duen Josuk bere tomatez, nik ziurtatuko dizuet. Kaixo, ondo, eta zu Jasmin? Ongi, hemen gaude Sartagudan, hori da, zure herrian, bai. Eta non berezik, oso bonita da hau? Hemen gaude kulturetxe ondoan, hau da urte askotako kulturetxea da, baina justu bereziki reformatu zuten duela 5 urte eta, halako horrela gelditu zen. Oso bonita da, Halakoa daukagu. Bai. Eta, justo gaur hitz egin dugu kulturari buruz. Hori da. Ze komentatuko didazu? Jakin ezazuten Sartaguda herria, oso herri txikia izan arren, hor Nafar hegoaldean gaude, Ebro ibaiaren ondoan eta horrela, abestiak esaten den bezala, Sartaguda kultura handia dauka, bai. Ezagutzen duzu, Peterrak taldea, hori esaten den bezala, a orillas del Ebro, entre Lodosa eta Pradejón, se está preparando la revolución, o sea que ya... Hori da, gora Sartaguda, hori da abestia, eta orduan, bai, kultura aldetik, ni beti esaten dut, arkitektoniko aldetik ez daukagu horrela gauza handirik ezagutzeko, baina bai kultura aldetik. Gerra Zibilean Sartaguda oso herri pairatua izan zen, 86 gizon erail zituzten hemen herrian, eta orduan orduztik historia hori markatu gaitu, familia mailan eta baita ere herri mailan. Eta nik uste horrek izan duela zenolako grina aurrera eramateko hainbeste elkarte eta gauza mugimendu berezi egon da nik uste hemen Sartaguan, azkenean herri txikia izan 16 elkarte ditugu. 16? Zer biztale ditu? 1.200-1.300 inguru. Eta 16 elkarte? Eta 16 elkarte ditugu denetarikoak dira. Orain bertan ari dira justu hemen ensaiatzen dantza talde bat, euskal dantza taldea daukagu, Nafarroa Aurrera elkartea euskara sustatzeko elkarte bat da, Alargunen elkartea baita ere, memoria historikoa sustatzen duena, Mertxika taldea baita ere, Gazteriaren taldea direna eta festak eta parranda prestatzen dutenak. Eta zuzen batetan zaude? Zenbatetan, egon askotan, gero egiten dugu aldugun guztia, baina berez, Nafarroa Aurrerako elkartean, aurten baita ere zinegotzia naiz, orduan ibaletxean baita ere ibiltzen gera, printzipioz hortan, gero Alargunen elkartean baita ere estuki ibiltzen gara eta haiekin lanean eta horrela, eta Mertxikako elkartean banago, baina gazte ez izan dago, baina baita... Eta badago taldea baita ere antolatzen dituena, herri inauteriak, ez da? Hori da, Nafarroa Aurrera elkartean, hortan kidea izen elkartean, herri inauteriak prestatzen ditugu eta oso bereziak dira hemengo herri inauteriak duela
lau urte hasi ginela prestatzen, ze bazegoen alboko herri batzuetan, Lizarra eta Oteizan ja berreskuratuak zituzten eta ospatzen zituzten herrinauteriak, eta okurritu zitzaigun oso bera ona zela hemen ospatzeko eta gureak egiteko, ez? Baita ere, ze azkenean Sartagudan hori, badaukagu esaten zuen bezala, oso memoria historikoaren aldetik historia alatza, baina gerturatu nahi genuen gaurkotasuna era, ez? Eta orduan, festagiro batean antolatzen dugu herrinauteriak, non hemen, herriko plazan, hementxe, Torrijos administradorea, nola gaiztoaren, lantzen miliotzin daukadetzen bizela, hemen Sartagudan, Torrijos, zutara botatzen dugu. Torrijos administradorea zen, Ramiro Torrijos deitzen zen. Historia pizkat nahi baldin bazu kontatzen dizut. Konta eguz. Hori hemen, gerra baino lehen, 20. mendean edo horrela, Sartaguda duke baten herria zen, ez dagoen jabea, Duke del Infantado deitzen zen jabea, eta orduan herria berarena zen. Eta orduan hemen bizi ziren biztanleok, oso lurre emankorrak egon arren eta oso oparoak izan arren gure lurrak goz eziltzen ziren, ze jabeak ez ziren lurrik ematen. Orduan egon ziren gatazka handiak eta antolatu ziren dukeari eskatuz, lurra eskatuz. Dukea berez ez dakit nun bizi zen, baina hemen Ramiro Torrijos administradora zeukan, eta orduan berarekin oso gatazka bortitzak izaten ziren eta beti lurra errebindikatzen zion. Gainera Torrijosek beti esaten zuen, eta gustatzen zaigu baita ere hori gogoraraztea, esaten zuela eskuinaldeko laguna, gaur egun gertatzen den bezala, bere lagunak ziren jendeari lurra ematen zietela, baina eskerraldeko jendea joaten zenean eta eskatzea, hauek beti gauza berdina esaten zuen, gaitunak baita ere errepikatzen zuen beti, esaten zuen Ramiro Torrijos, 7 pies te daré en el cementerio, hierrian, zazpi, nola hori, hierri lurperatzeko, orduan ja hor, bazegoen, gerra baino lehen, susmo hori, nola hauek oso zirikatzaileak dira eta horrela, eta akatu nahi zituzten. Orduan, gerra garaia iritsi zen, lehenbizi Republika garaia iritsi zen, Ramiro Torrijosek alde egin behar izan zuen hemendik, azkenean, zeukaloko laguna handirik, eta gerra garaia iritsi zen, itzuli zen mendeku egiteko, eta mendeku egin zuen. Orduan, hemen herrian, berak eta eskuinaldeko bizilagunak akatu izan zituzten ezkerraldean zeuden hori 86 arteko gizon hemen. Alargun utzi zituzten 57 emakume eta umezurtz kriston baita ere. Sartaguda alargunen herria ditzen da, zen Nafar mailan estadistikoki izan zen gerra zibila gehien jasan zuen herria izan zen. Orduan horregatik alargunen herria ditzen da eta gure memoria eta gure parkea daukagu, memoriaren parkea daukagu. Torrijos, zutara! Torrijos zutara, mendekoa egiten dugu eta zer gehiago egiten duzu herri? Irakusten dio, esan dizudan bezala, 4 urtez ospatu dugu, bigarren urtean txertatu genuen alargunaren pertsonaia. Orduan bereziki hemen Torrijos zutara bidaltzen dugu, baina alargunok gara zutara bidaltzen dugun Torrijos. Orduan hori da pizkat historioarena, ez? Ditugu baita ere sorginak, txatxoak, Oteizako momotzorroak etortzen dira, eta oso giro polita prestatzen da, baina bereziki edo hemen Sartagudan daukagun sarma berezia hori da, Torrijos zutara bidaltzen dugula, eta gu garela, alarguno garela zutara bidaltzen dugunok. Orduan, hasten gara, txikiok dantza egiten duten frontoi aldean, gero buelta bat ematen diogu herritik, eta azkenean hemen enparantzan zutara bidaltzen dugu. Bereziki aurten oso gauza polita gertatu zen, zein Sartagudako iloba batek zu eman zion Torrijosi, orduan oso, ez dakit, potentea eta poetikoki oso historia polita da, ez? Hori aletu behar nizun, gaur martxoak emezortzi ditu. Orduan, inauteriak amaitu berri dira. Duela... valorazio egiten duzue. Kristonek. Pertsonalki, orokorrean. Kristona izan da, oso beldur geunden berriz, zuela 3 urte egin genituen, gero paro bat egin behar izan genuen pandemiagatik, eta urten zen berriz errepikatzen genuen lehenbiziko urtea, eta pizkat beldur geunden, nola jendeak nola erantzunko zuen, zen nolako giroa prestatuko genuen, eta nola erantzuten zuen jendeak. Eta Kristona
izan zen. Geroz eta jende gehiago mozorrotu da, oso giro polita prestatzen zen da herrian, eta gainera nik esaten dudana dela nola ambientean dagoela mendeku grina. Alargunen mendekoa dela Torrijosen alde, orduan hori kriston haserrea eta garrasiak egiten dira Torrijosen aurka, edo Torrijosutara eta horrela... Katartikoa da, zarela botatzen dio guztuari eta... Hor dena ja erretzen da eta hor gelditzen da gaiztak ere guztiak egin zituena, bera eta askoz gehiago, baina beran pertsonaia berean zentratzen da, eta ordua... Gogoa zegoen, baita ere aurten. Bai, ospatzeko zerbait. Nik uste orokorrean zeo ospatzeko gogoak daudela, baina konkretuki herriñoteriak berreskuratzeko, bai, eta eske gainera oso gauza polita da, non borrokatu dugun hori mantentzeko, eta hori uste dut baita ere oso alde errebindikatiboa dauka, eta gaurkotasunera ekartzen duguna, orduan alde hortatik nik uste gauza polita dela, eta gonbidatzen zaituztet ikustera, ze oso polita da. Pues horren urtean. Hori da. Bai, martxoan elkartzen gara, saiatzen gara ez autizarekin eta ez lizarrarekin koinziditzen, ze gero baita ere guk bizitak... Guk egiten diogu haiei bizita eta gero beraiek bueltan etortzen dira. Eta orduan, otsaila martxoan aldera, asteburu bakoitzean herri batean tur bat, ez? Turra egiten dugu, tur gu ara joaten gara eta haiek bueltan etortzen dira. Ganazo. Bueno, horren urtean, hemen egon. Bai, bikain. Eskerrik asko itziar. Eskerrik asko zuri. Sartagudan amaitu da gaurko saioa. Memoriaren bidean, hain zuzen. Alargunen historia azpimarratu du Itziarrek. Ongi ezagutzen baitu bere herria. Eta alargunak herriko ioteritan nagusi dira, nora ez. Azken finean, aurkitu dugu erdigune bat guk ere bai. Borroka bai, jai bai, eta memoria ere bai. Gora Sartaguda!